Arriola sailburua. Uste du jokatzen ari zaretela obra hau zuen poltsikotik ordainduko bazenute bezala. Behar dugu gardentasuna. Jakin nahi dugu ze gertatu den zehazki. Badakigu kontratua restinditzera zoaztela, baina ikusi nahi dugu teknikoki ze gertatu den. Txosten teknikoren bat egingo zenuten, azaltzeko ze gertatu den. Zeren orain, kontratuaren desegitean, esan beharko da ea indemnizazioak dauden norabide batean ala bestean. Eta horretarako ardurak depuratu beharko dira lehenago. Zure ustez, dena ondo egin da. Hemen esan zenuen 105 sondeo geotekniko egin direla. Prentsan ere zifra berdina eman zenuen. Joan gara 2016ko proiektu konstruktiboa ikustera. Ikusi ditugu 105 sondeo horiek. 105 sondeo horien ia erdia beste obra batzuetakoak dira. Han sartzen dira Cervantes plazako aparkalekua egiteko sondeoak. Sartzen dira Reyes Katolikos kaleko aparkalekua egiteko sondeoak. Morlanseko bi obratakoak. San Martín merkatuko sondeoak ere sartu dituzue zerrenda horretan. 2016ko proiektu konstruktiboa esan zuen sondeoz osagarri batzuk egin behar zirela. Badakizu zenbat sondeo berri egin ziren proiektuan? 7 sondeo bakarrik. Eta horietatik bakarra dago EASoko Kontxako zuloan, eta 2 bakarrik EASoko zuloan. Eta gainera, Kontxako zuloan egin zen sondeoa, 23 metroko sakonerara bakarrik doa. Badakizu metroaren tunela ze sakoneran doan? Puntu horretan, 35 metrotara. Eta EASOn gertatzen da berdina. 2 sondeoetatik sakonena 15 metrotara jaisten da. Badakizu ze sakonerara doan tunela? Puntu horretan, 26 metroko sakoneran. Beraz, 11-12 metro galdu dira hor. Sondeoak gutxi izan dira eta informazio eskasa ematen dute. Beraz, jakin nahi dugu ze txosten tekniko egin dezuen ardurak depuratzeko kontratuen restizioa sinatu baino lehen. Indemnizazioak norabide batean baldin badaude, ardurak politikoak izan daitezkelako. Eta beste norabidean baldin badoaz, uste dugu egon daitezkela ardura teknikoak. Ez badituzue azalpen gehiago ematen, hasiko gara pentsatzen erlazio zuzena dagoela akats hauen artean eta esleipenen bajaden artean. Ze obra esleitu zen 126ko bajadarekin eta proiektua esleitu zen 128ko bajadarekin. Jakin nahi dugu ze gertatu den, Arriola sailburua.